Marrubi garaian, Kalima, marrubiak biltzen aritu da 2 urtez jarraian Espainian. Hautaketa prozesua gainditzeko, esperientziaz gain, hautagaiek frogatu egin behar dute beraien herrialdean familia loturak eta haurrak dituztela. Horrela, uzta garaia amaitzen denean Espainian ez direla geldituko bermatzen da. Kalimak agur esan die bere 5 seme-alabei eta senarrari. Lan kontratua du Espainian, eta sasoikako nekazaria izango da berriro. Huelbara iritsi da, marrubiak biltzen lan egiteko. Ohituta dago gogor lan egitera, bai eta barrakoi partekatuetako prekarietatera ere. Dena den, aurten, Kalima susmo txarra hartuta dago hasieratik. Arriskuaren iturria langile burua da, Juan. Sasoikako emakume langileek langile buruaren abusu fisikoak eta hitzezkoak pairatzen dituzte, eta arratsalde batean langile buruak Kalima bortxatzen du biltegian. Mendekotasun ekonomikoa, hizkuntza zailtasunak eta ugazabaren mehatxuak izan arren, Kalimak gertatutakoa salatu egiten du. Ez du frogarik, inork ez dio sinetsi eta lanetik bota dute. Beldurra ematen dio Marokora itzultzeak. Agian jendeak juzgatu egingo baitu, eta justizia egitea nahi du. Delitu larri baten biktima izan arren, Kalima lanik gabe eta irregulartasun egoeran dago bat-batean. Bere baitan pentsatzen du, zer egingo dut, non egingo dut lan, kontraturik gabe. Osasun txartela izateko eskubiderik gabe, sentitzen du ez dela existitzen. Isilik egotera behartuta eta babes gabe dago. Non dago Kalimarentzako justizia? Langileak espero genituen. Pertsonak etorri ziren, eta auzokideak nahi ditugu.